Aurtengo bira brutala izan da, egia esan da. Oso polita. Sinestezina. Pasada bat. Beti izan da oso berezia, baina aurtengoa bereziagoa. Nahi genuen 15. urte urrena izatea zerbait berezia, baina ez gendun espero gertatu dan guztia. Ditugu horitzapen pilo bat, kontzertu pilo bat Durangon egin genuena. Oraindik ere ez dugu sinesten, ez? Eta pizka bat, odei baten zaude, baina niagian giltzen naiz, jendeak zelan hartu duen berritasun hori, eta zelan uste jakon eta gero eskatu dauen. Azkenan aposto egin dugu gauza berria sartzeagatik, eta ez genekien zenolako harrera eukiko zuen. Badirudi gustatu zaiola jendeari. Super gogotsu gaude, egon gara aldaketa handiak egiten, erritmo berriak, show berria, dinamika berria. Midley asko, badirudi hori gustatu zaiola publikoari, elektronika pizza bat ere, abesti oso berriak, gero betikoa mantenduz. Ekarriko dugu berrikuntza, baina bueltatuko gara zuzen. Dugu jendea harritzea, baina ez dugu horretan gelditu nahi dugu jendea etortzea eta berriro esatea. Wow, hau ez nuen espero, eta nik uste horrekin geldituko direla. Baina, gusteko, joan behar zarete kontzertuetara.